Kaixo lagunok. Orain dela urte asko eta asko, hainbeste eta hainbeste, noiz izan zen jakitea ere oso zaila da. Euskal Herrian laminak bizi omen ziren. Erreketan bizi omen ziren. Eta gauean, ilargiren argitan bere urrezko orraziarekin ileak orrazten zituzten bitartean, kantatu egiten omen zuten. Oso politak omen ziren. Baina ez zu bezalakoak Edurne. Ez zu bezain politak ere Ainoa. Ez dakit nola esan. Desberdinak ziren. Oinak ere, ez zituzten gu bezalakoak. Herriko jendeak esaten zuten bezala, ez ziren gure modukoak. Eta noski, hori nolabait ordaindu egin behar da. Eta pixkanaka laminak, hainbeste zikinkeria, inbidia eta marmarrekin eskutatu egin ziren. Baina ez larritu, denak ez. Bat gelditzen zaigu, eta bere historia kontatzera gatoz. Ona hemen ba, Errekamariren historia. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina. Hasi baino lehen, ipuin honetako personaiak presentatuko dizkizuet. Lehendabizi Martin. Martin, artzaina da, ta egunero bere ardiekin mendira joaten da. Txuri, venga, azkar. Martinen herrian jende asko bizi da noski, baina batez ere bere bizilagunak ezagutuko dituzue. Agustina eta Katalin. Oso ondo iruditzen zait. Nahiko berritsuak dira eta pixka bat. Tira, laizter konturatuko zarete. Eta azkenean, Errekamari. Errekamari, errekan dago, abesten. Eta zuek ere bai lagunok. Bai, zuek ere parte hartuko duzue ipuin honetan. Prest altzaudete? Aurrera ba! Egun batean, Martin, egunero bezala, mendira joan zen bere ardiekin. Venga! Azkar! Beltza! Txuri! Onera! Alla kinkirrinera, alla xamurrera, pinta plaza berriko, biradi beste aldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, txuri plaza berriko, biradi beste aldera. La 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 la, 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 la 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 la. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, pinta plaza berriko, biradi beste aldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, txuri plaza berriko, biradi beste aldera. La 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 la
abiatu gara. Ez pentsa ez, lan hau nekagarria ez denik. Eta orain, zuek larratzera. Eta nik, bitartean, kuluska bat egingo dut. Lasaitasun honekin, bai ederki egingo dudalalo. Oso nekatuta baitzegoen, Laister loak hartu zuen. Halako batean, errekatik soinu bat hasi zen ateratzen. Lehendabizi emaro. Gero ozenki. Eta noski, Martin esnatu egin zen. Kontxo, zer edo zer entzun dudala esango nuke. Edo behar bada, ametsetan ote nintzen. Ja, dena dela, hemen inork ez dabil. Ardiak besterik ez, tira. Orain bai? Orain ziur nago norbaitek abestu duela. Etxerate zuek izango ez da? Nahikoa da! Edo ni txoratuta nago, edo zer arraroa gertatzen da hemen. Ba aldakizue gauza bat? Logureak alde egin dit. Oihartzunarekin jolastuko dut ez azpertzeko. Mendi hauen artean, oihartzuna oso ozen entzuten da. Aproba egingo dut. Ikusiko duzue. Egunon. Baina, baldakizue gauza bat? Errekako ura mugitzen hasi zen, eta hor, barrutik, neska polit bat atera zen. Ileak luze zituen, txuri, orlegi, urdinak, arpegia bezala. Martin etzen konturatu oihartzunarekin jolasten ari baitzen, eta errekamari bere atzean jarri zen Martineri adarra jotzeko asmoz. Egunon. Arraioa. Gaur, oihartzuna ere arraroa dago. Egunon. Hau dukau, txotxolo! Zuere bai! Ez dakit. Uste dut, neri adarra jotzeko gogo handia duela norbaitek. Eta gainera, zuek neskamutilak zerbait badakizuela susmatzen ari naiz. Ez alda ala. Bada espada ere, azkeneko proba egingo dut. Ni Martin naiz! Ni errekamari. Martinek bere atzean norbait zegoela konturatu zenean, bira egin zuen. Eta errekamarirekin topo egin zuen. Oso urduri jarri zen. Aiba, nik ez dakit, baina zu, beno, nahi dut esan, Kontxo, nor zara zu? Nola duzu izena? Non bizi zara?
Oso pozik eta lai, arratsalde guztia jolasten igaru zuten. Baina halako batean, Martin oso berandu zela konturatu zen. Kontxo, oso berandu da. Oso berandu da. Txuri, beltza, benga, benga. Azkar! Errekamari bakarrik gelditu zenean, pizkanaka errekan sartu zen errekarekin nahastuz. Hala eta guztiz ere, bere kanta entzuten zen. Ipuina hasi baino lehen, Martinen bizilagunak ezagutuko zenituela agindu nizuen, ez alda? Zatozte nerekin, pixkanaka, pixkanaka, bere elkarrizketa entzungo baitugu. Oso ondo iruditzen zait. Beste kontu bat, Agustina. Konturatu altzara, zeinen pozik dabilen egun hauetan gure Martin? Noski baiet, egunero ari da abesten. Eta beti kanta berdina dela esango nuke. Bai, horixe. Errekamari da bere izena. Errekamari, larirorilalala. Neretzat, neska batekin dabilela. Herrikoa ez. Ni orzear ibili naiz galdezka, eta horretan ziur nago. Herrikoa ez da. Bekira zeinen fanfarroia. Herrian hainbeste neska politeuki, eta beste herri batera joan Andre Gaiaren bila. Bai, horixe. Nun aurkituko ote ditu gu bezalako neska ponposak. Ba aldakizu gauza bat, ni enteratuko naiz norekin dabilen. Bihar azokan galdetuko dut. Oso ondo iruditzen zait. Hurrengo egunean, Martinek errekamarirekin topo egin zuenean, bere bizilagunen marmarrak parrez esplikatu zizkion. Errekamari. Eguno. Ez dakizu errekamari, nere etxeko bizilagunak berritzu hoiek zeinen intrigatuta dauden. Neska polit batekin nabilen susmotan daude. Eta nor den, nola duen itzena, eta abar jakin nahi dute. Ze parre gurea. Ai, Martin, mesedez, ez esan erekin zabiltzala, mesedez. Baina, zergatik? Ez dakit, baina ez esan. Seguru aski, ez zaie gustatuko. Ni ez naiz haien modukoa. Ni ez naiz zure modukoa, ni... Eta zer? Asko, behar bada, ez dizute utziko etortzen. Ez dira ausartuko? Bada espada ere, nik ez dut nahi jakin dezaten. Ez dut nahi. Martin, ez esan mesedez. Ez esan. Ez dut esango. Ez esan. Ez. Ez esan. Ez. Ez esan. Ez dut esango. Ez esan. Ez esan. Agus eta Katxalinen etxetik
zarata handia dator. Zertan ari dira hoiek? Badakit! Zer? Zer izango da baneska? Martinen kontua! Badakit norekin dabilen. Esan. Ez. Zeuk asmatu behar duzu. Ia ba. Maite Iturribidekoarekin? Ez. Mirenekin? Ez. Arotzenekoarekin? Otz. Miren Esterrekin! Ematen? Bai, neska, bai? Ez zaitez. Baldakizu norekin dabilen. Martin, gure bizilaguna? Lamina batekin. Nola? Lamina batekin! Bai, neska! Lamina batekin! Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren. Jesus, Marieta, Jose. Ene, lamina batekin. Zertzuk ikusteko jaio garen. Lamina batekin. Aitaren eta semearen eta laminak ez dira gure modukoak. Santa Agustina ora pro nobis, Santa Joaquina ora pro nobis, ene, ikusteko guztiak ez ditugu ikusi, Errekan ibiltzen dira lotzagabe horiek. Ene. Bai, ez dira gure modukoak. Hori, ez dira gure modukoak. Errekan ibiltzen dira lotzagabe horiek. Agus, zerbait egin behar dugu. Naita nahietz. Jangoikoaren edo teabruaren laguntzarekin, lamina hori geure herritik kanpora bialdu behar dugu. Oso ondo hitz egin duzu, Katalina. Baina deabruaren laguntza beharrik ez dugu izango. Herriko aurrek lagunduko digute eta... Aizue, aur mukizuok. Zuek lagunduko diguzue. Lamina herritik kanpora bialtzen, bai ala ez? Nola ez? Bai? Bai eta bai? Baietz? Zaplasteko bana emango dizuet. Lagunduko diguzue, nahi eta nahi ez. Bai? Lotzagabeak. Lasaitu zaitez, Katxalin. Gaurko umeekin. Taktika berriak erabili behar dira. Psikologiazko. Ikusi eta ikasi nola nerekin ados jarriko diren. Aizuen eskamutil maiteok. Ez alda egia zuen lagun Agustinikari lagunduko diozuela? Ni zuen lagun handia naiz. Baietz lagundu. Bai. Kutsi, bai. Lamina herritik kanpora bialtzen laguntzen badidazue, musu handi bana emango dizuet. Bai? Bai ikusten dut arrakasta handia izan duzula. Eta zuek aur mukisuok jakin behar duzue, honean naiz txarrean lagunduko diguzuela. Bai! Bitartean, errekamari bere errekan oso kezkatuta zegoen. Ez dakit nola esan, baina bizilagunen kontuak esan dizkidan eskerosti, ez nago lasai. Ez ditut ezagutzen, baina nire lagunak ez direla izango susmotan nago. Bildurrez nago, hemen bakarrik lagunik gabe. Batez ere, horrazirengatik dut beldurra. Nere urrezko horrazia, zerbait gertatzen bazaio, galdu edo norbaitek kendu, izugarria izango litzateke. Gu laminok
Horrazirik gabe ezin gara bizi. Gizonaren txatarnaza bezain importantea da guretzat horrazia. Badakizue zer egingo dudan? Ondo izkutatu. Hemen, harri baten azpian. Ez, hemen ez. Harria oso txikia da. Hemen hobeto. Ez. Edo hemen, edo hor. Ez, errekan izkutatuko dut. Oso ondo. Norbait dator, errekan sartuko naiz. Baldakizue zeintzuk datozen? Agus eta Katxalin. Zertan ari ote dira? Guk ere izkutatu egin behar dugu. Azkar! Atoz! Katxalin, ondo dakizu ordu honetan etxetik kanpora ibiltzea ez dudala batere atsegin. Mendira etorri hain berandu. Isilik egon eta jarraitu. Ez dira orduak gu bezalako neskatxintxoak mendian zehar ibiltzekoak. Isilik egon zaitez. Bentsat, oazen atzenaldi txiki bat hartzera, eta bide batez berriz esan zaidazu zertarako eta zergatik etorri garen ona. Egia esan, lehen ez dizut ondo ulertu. Jope, neska, bai motza zerala. 11 aldiz esplikatu dizut, baina alperrik. Berriz ere esango dizut. Baina ondo entzun azkeneko aldiz data. Zer nahi dugun, garbi dago ez da? Herritik kanpora lamina hori bialdu. Hori bai baina. Ixo! Jakin behar duzu, laminentzat, horrazia mundu honetako gauzarik importanteena dela. Bere horrazia galtzen badu, zaz, agur lamina. Eta hori egin behar dugu gau hontan. Bere horrazia ostu. Bere horrazia kendu. Bere horrazia lapurtu. Orain ulertu alduzu. Bai. Bai? Posten naiz. Eta orain guapita utzi eta lan egitera. Bere horrazia. Hemen, harri baten azpian izkutatzen duela esan didate. Baina Katxalin, hori oso zaila da. Ikusi alduzu zenbat harri dauden hemen. Zuk esaten duzu hemen harri baten azpian egongo dela baina. Baina, harri guztia jasoko ditugu eta? Edo itxaron, asko sobeto. Neska mutil hauei galdetuko diegu. Neska mutilok, laminak bere horrazia harri baten azpian izkutatu du, ezta? Bai. Baina, zein harriren azpian dago? Hemen? Hor? Galdezka ari naiz zeinen harri azpian dagoen horrazia. Galdezka ari naiz zena. Hola ez, Katxi. Hola ez. Nola? Ikusi ta ikasi. Neska mutil maiteok. Neri esango didazu ezta? Neri bai? Zuek badakizue Agustinita zuen laguna ondila dela? Zuek esango didazue? Venga. Txorakeriak utzi eta lan egitera. Gu bakarrik konponduko gara. Baina, Agustina, ikusten alduzu zertan ari zaren. Harriak alde batetik kendu eta beste aldean jarri. Eta berriz hasi. Hola zebiltzen Agus eta Katxalin
jotake. Halako batean, Errekamari. Txalin, norbait dator, guazen azkar, ui. Errekamari. Aiba, Martin dator, guazen ari naguz. Baina, zertan ari zerate hemen? Bagu, bani, zuek dakizun bezala da, gero. Goizeko zeirak dira. Eta zuek hemen? Goizeko zeira? Errekamari. Egunon. Martin, joan aldira? Ez dakizu nolako beldurra pasatu dudan. Zer gertatu daba? Zure bizilagunak ona etorri dira neri horraziak entzeko asmoz. Baina begira, hemen dago. Oso pozik nago. Eta ez horregatik bakarrik, konturatu naiz lagun pila bat dudala. Neska mutil hauek lagundu didate. Eta nere kanta ere ikasi dute. Entzun. Bizilagunei ez zaizkie gauzak nahi bezala atera, Baina tira, ez tira hain errez aspertzen. Hor daude berriz ere bere marmarrekin. Agus, gaurtik ez da pasatuko. Bai, gauza bera esan zenidan atzo eta eran egun. Aste guztia gaiztakeriak egiten ari gara eta... Eta gaur izango dela eguna esan dizut. Esan bazer egingo dugun gaur. Baina egia esan, gaur izango da azkeneko eguna laguntzen dizudala. Uste zagun pakean lamina hori eta... Ez da pentsatu ere. Nere planak kontatuko dizut. Eta gaur gatean bere erreka zikinduko dugu. Erreka bat zikindu? Jope, oso zaila da hori. Ez pensa, zu gaur gabean zikinkeria guztiak ekarri. Sardina lata utzak, papera, plastikozko botillak, zakarrak, papera, kartoiak, zakarrak, paperak, zakarrak, botillak, kartoiak, papera, zakarrak, botillak, kartoiak, papera, zakarrak, botillak, kartoiak, papera, papera, zakarrak, botillak, kartoiak, papera, zakarrak, botillak, kartoiak, papera, papera,
Gau osoa igaro zuten Katxalin eta Aguse, etxetik errekara, errekatik etxera, erreka zikintzen. Halako batean, Martinen ahotsa entzuntzen. Abestu zetorren, eta errekamariri deika. Errekamari. Erreka heldu zenean, harrituta gelditu zen. Orain arte, hain ederra zegoen erreka, zikinkeriaz beteta saltzen zen. Paperak, lata, botella, nazkagarria. Eta lehendabizikoa, errekamari etzegoen bere txokoan. Bere kanta ere, etzen entzuten. Errekamari. Martin desesperatuta, erreka garbitzen hasi zen, baina alperri. Errekamari! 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 Eta orduan, mendi gainean, urrutian, lehen etzegoen errekatxo bat sortzen ari zela konturatu zen. Martinek itxaropenez betea esan zuen. Egunon. Eta orain bai, ez dakigu nork, erreka, oihartzunak, errekamarikote erantzun zion. Gure ipuila amaitzera doa. Egia esan, errekamari non dagoen ez dakigu. Baina ziur gaude, nonbait, Euskal Herriko edozein errekatxotan egon behar duela. Egongo dela. Horregatik lagunok, mendira joaten bazarete, eta errekatxo txuri orlegi bat ikusten baduzue, zaindu. Behar bada, hor bizi da errekamari. Errekamari, Euskal Herriko azken lamina.